Lagun asko ere egin dituzu, dantzari esker. Bai. Eta, bueno, momentu honetan, nire lagun kuadrilladan horretan, batzuk dantzaren bitartez ezagutu ditut, beste batzuk ez, baina bai, mantentzen ditut lagun horiek, noski. Eta begira, momentu honetan, pantailan ere agertuko dira. Ez dakit, hola telebistaratzeko piura askokin nahon, baina zuri muxo handi bat bialtzekoa bai. Beraz, zer esango izu, Baion, plazer bat izan dela, elkarrekin topo indegun guztitan, hasi que asko izan daitezela. Muxu handi bat. Mua! Kaixo Jon, oraingoan ere tokatzen zaizu agurtzea. Besterik gabe zorionak izandako ibilbideagatik eta sortutako proiektu arrakastatsu eta polit horiengatik. Eta bereziki, mila esker nolabait zuen bidelagun izaten usteagatik, niretzako plazerra izan da. Eta besterik gabe, zorterik handien apadizue zuen etorkizuneko proiektutan, eta bereziki jarraitu herria dantzan jartzen hori baita hobekien egiten dezuena. Muixo handi bat! Kaixo Renteriano, nos conocemos hace muchos años, cuando tú ibas a la Academia de Italia, y felicitarte por toda tu trayectoria durante todos estos años, y además de éxitos. Desearte a ti y desearos a Kukai los mayores éxitos durante muchos años y que sigáis en esta línea tan buena como hasta ahora. Un fuerte abrazo de uno de Rentería también. Wow! Ikusi ditugu Miren Azaña aktorea, Iraia Oiarzabal diseinatzailea, eta Zamora futbolaria. Ze txoritxiki batek esan digu zu ere oso futboleroa zarela, ez da? Banaiz, eta nire urtzaroa Zamoraren kamiseta soinean eta baloia hanketan edo eskuetan izan da. Beraz, ilusia handia, gaina herrikidea, beraz oso estimatua. Gauza polita, dizu. Dantzari esker lagunak, eta leku asko ere ezagutu dituzu. Besteak beste, Etiopian izan azara, duela gutxi ez da? Bai, oraintxe, urrian izan ginean, Kukai Dantza Konpainiako lantalde osoa izan ginean bertan, oso proiektu eder batean, aurrera begira ere lanean jarraituko dugun proiektu batean. Injustu ere, dantzaren bitartez, kulturaren bitartez, artearen bitartez, bizikidetza, integrazio soziala, hainbait proiektu martxan jartzen direla eta jar daitezkela ikusiz, ikasiz, eta guk erakusteko izan dezakegun hori ere konpartitu nahien. Egia da, norbait kanpotik etorrita ere dantzan etortzen zaizu eta ezin duzu gaizki inolaz ere hartu. Orduan, Kukaikoak eta Jon eta munduan ibili litezke dantzan dabiltzan bitartean behintzat, lasai demonio. Askok esaten dute ez dela komeni lana etxera eramatea. Baina pentsatzen dugu zuk etxean dantza pixka bat ere ingo duzula, besteak beste, batez, biez, 3 txiki dauzkazulako, ez da? Beste dantza estilo batean, baina zer moduz, etxeko antolamentua? Oso gustora, beste paper berri batean, 6 lau eta 2 urteko 3 txikitxo ditugu, eta oso gustora, beste rol batean, baina oso gustora haiekin. Non nahiago parkean edo estenatokian, jo? Ezberdin, bakoitza bere gozamen puntua dauka. Baina badakizu bietatik disfrutatzen. Bai, ekin behar.